Ikasi ditzagun ipuinak. Munduan asko bezala, baserri batean gizon zahar bat bizi zen. Gizon hark hiru seme zituen, Haritz, Mikel eta Beñat. Oso behartsuak ziren eta Haritz, seniderik zaharrena, lan bila joan zen. Baserri batean morroi hartu zuten urte beterako. Oso mutil langilea zen eta Batix nagusia pozik geratu zen harekin. Urtea iragan zenean, etxera joan aurretik, asto bat oparitu zion nagusiak morroiari, eta honela esan zion. Asto hau ez da besteak bezalakoa. Egizak urrea, esan ezkero, urrea egiten du. Pozik hartu zuen etxerako bidea Haritzek. Bere aitari eta senideei erakutsi behar zien astoak urrea nola egiten zuen. Egun osoa bidean pasa zuen Haritzek eta gauean ostatu batean sartu zen afaldu eta lo egitera. Ohera joan baino lehen Haritzek esan zion Benantxio ostalariari. Ez esan mesedez nire astoari egizu urrea. Ez, ez, lasai egon, nik ez diot ezer esango, erantzun zion ostalariak. Baina Benantxiok Haritz ohera joan zenean, egizak urrea, esan zion astoari. Eta astoak kakapiloaren ordez urre piloa egin zuen. Eta pentsatu zuen orduan Benantxio ostalariak. Neuretzat hartuko dut asto hau eta diru asko irabaziko dut. Honen ordez, etxeko asto zaharra utziko diot lo dagoen mutil gazteari. Eta horixe egin zuen ostatuko nagusi maltzurrak. Urrea egiten zuen astoaren ordez, bere asto zaharra utzi zion Haritzi. Hurrengo goizean Haritz esnatu zen eta aurpegia garbitu eta gosaldu ondoren, etxera joan zen Benantxioren asto zaharra hartuta. Etxean sartu orduko oihuka hasi zen. Aita, Mikel, Beñat! Urrea egiten duen astoa ekarri dut! Urrea egiten duen astoa! Bai, nola? Galdetu zuen Mikelek. Denek ikusi nahi zuten egia zen ala ez. Lurrean maindire bat jarri zuten eta esan zion Haritzek astoari. Egizak urrea! Mila aldiz urrea egiteko esan arren, han ez zen urrerik azaldu. Kakapila galanta bai! Maindirea zikin-zikin eginda geratu zen. Handik laster bigarren semea, Mikel, joan zen urte beterako Batixen baserrira morroi. Lan asko egin zuen eta nagusia oso pozik geratu zen harekin. Horregatik Batixek mahai bat oparitu zion Mikeli etxera joan baino lehen. Eta esan zion. Mahai hau ez da besteak bezalakoa. Jarri bazkaria! Esaten badiozu, bazkaria prestatuko dizu. Eta jarri afaria! Esaten badiozu, afaria prestatuko dizu. Agur eta eskerrik asko Batixi esan ondoren, pozaren pozez abiatu zen Mikel etxerako bidean, mahaia bizkarrean hartuta. Baina etxerako bidea luzea zen, eta Benantxioren ostatuan geratu zen Mikel gaua pasatzen, bere anaia Haritz urtebete lehenago geratu zen ostatu berean. Mikelek esan zion Benantxio ostalariari. Ez esan mesedez mahai honi jarri afaria! Baina ostalariak Mikel ohera joan zenean, afaria jartzeko esan zion mahaian. Eta izugarrizko jan piloa azaldu zen mahai gainean. Eta pentsatu zuen orduan ostalariak. Nik diru asko irabaziko dut mahai honekin. Hau neuretzat hartu eta sukaldekoa jarriko dut honen ordez. Hurrengo goizean mahaia bizkarrean hartu eta azkar-azkar joan zen etxera Mikel. Begira, begira, nolako mahaia ekarri dudan! Elkartu ziren aita eta haren hiru semeak mahaiaren inguruan eta esan zion Mikelek: Jarri bazkaria! Baina alferrik, behin eta berriz bazkaria jartzeko esan arren, mahaiaren gainean ez zen ezer azaldu. Eta azkenik, Beñat joan zen Batixen baserrira urtebeterako morroi. Beste anaiek bezala, Beñatek ere lan asko egiten zuen. Goizean goiz jaikitzen zen eta egun osoan ez zen lanean gelditu ere egiten. Behientzat belarra ebaki, menditik egurra ekarri, soroak aitzurtu... Nagusia oso pozik zegoen Beñatekin. Horregatik urtebete pasa ondoren esan zion Batixek: Zure anaia zaharrenari astoa oparitu nion. Erdikoari mahaia, eta zuri ere zerbait eman beharko dizut. Tori, hartu makila hau. Baina oso berezia zen makila hura. Bere aurrean, makila kiski, esan ezkero, joka hasten zen bazter guztiak txikitu beharrean. Beñatek nagusiari eskerrak eman eta etxerako bidea hartu zuen. Baina etxerako bidea luzea zen eta Benantxioren ostatuan geratu zen gaua pasatzen. Gabon! Esan zion Beñati astoa eta mahaia lapurtu zituen gizonak. Baita zuri ere, erantzun zion Beñatek. Ba al dago lo egiteko lekurik? Bai, gizona, bai. Jar zaitez mahaian eta afaria emango dizut lehenengo. Afal ondoren ohera joan baino lehenago esan zion Beñatek ostalariari. Makila hau hemen utziko dut bihar goizera arte, baina ez iezaiozu mesedez makila kiski esan. Ez, ez, ez diot esango, zoaz lasai lotara. Baina Beñat ohera joan zenean, Benantxio makilaren ondora hurbildu eta esan zion jakin minez: Makila kiski! Orduan makila bera bakarrik ostalaria jotzen hasi zen. Zirt eta zart, dinbi, danba, ez zen gelditu ere egiten. Benantxio han zebilen zinbulu eta zanbulu balantzaka ia lurrera erorian. Oihuka eta garrasika Beñati deitzen zion. Ai, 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 jaitsi zaitez behera mesedez, eta gelditu ezazu makila madarikatu hau! Azkar! Ez al didazu entzuten! Ai, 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 azkar etorri, hezur guztiak txikituko dizkit bestela makila madarikatu honek, ai, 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 ai! Ohetik jaiki, arropak jantzi eta behera jaitsi zen Beñat. Ikusi zuen nola zebilen bere makila miresgarria dinbi eta danba gelditu ere egin gabe, eta esan zion ostalariari: Ez dut makilarik geldituko, nire bi anaiei lapurtu zenizkien gauzak ematen ez baldin badizkidazu. Eta orduan makila ostalaria jotzeaz gain, inguruan harrapatzen zituen gauza guztiak txikitzen hasi zen. Basoak, platerak, mahaiak. Ai, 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 ai! Lapurtutako guztia itzuliko dizut, baina gelditu ezazu faborez eta mesedez makila madarikatu hau! Eta orduan Beñatek, kiski makila! Esan, eta sorgindutako makila gelditu egin zuen. Hurrengo goizean gosaldu ondoren, astoa, mahaia eta makila hartu zituen Beñatek, eta oso pozik joan zen etxera astoa aurretik zuela. Etorri hona denok! Begira ze ekarri dudan Benantxioren ostatutik! Aita eta hiru senideak begiak zabal-zabal eginda geratu ziren astoari, mahaiari eta makilari begira. Aritzek esan zion astoari: Egizu urrea! Mikelek esan zion mahaiari: Jarri afaria! Baina Beñatek ez zion ezer esan makila magikoari. Bestela, zaku handi bat urrez bete eta, gero, bapo afaldu zuten laurek. Eta handik aurrera oso zoriontsu bizi izan ziren denak. Hala bazen ez bazen, makila behintzat ez dadila hasi bazter guztiak txikitzen. And see a world that's full of love. No beating heart.